Kaixo, Unai Zamorano naiz, eta gaurkonetan full body egingo dugu, bai? Prest gaude, animo eta mugitu etxean. Bueno, berokenarekin hasiko gara, bai? Koadrizepsak estiratuko ditugu. Gaurko entrenamenduako, bai? Bi botik beharko ditugu, bai? Beteta. Litro eta erdi edo litro batekoa, bai? Oso, no? Full body entrenamendua. Aldaketa. Bost ariketa egingo ditugu, bai? Bost ariketa horietan, 10 bider libre edo 10 bider lau egingo dugu, bai? Gorputz osoko atal guztia, gorputzeko atal guztia ikutuko ditugu, bai? Oso, no? Venga, eskipin pixkat. Venga, eta sentadilla batzuk. Ondo, orain esplikatuko dizkizuet bost ariketak zeintzuk izango dian, bai? 10 errepikapen eta 3 segi egingo ditugu, gutxi barabera 10 errepikapen, 3 lau segi, bai? Oso ondo, babe? Lehenengo ariketa, bai? Bi botilak hartu, bai? Eta hemen, sentadilla, eta igotzerakoan, gora. Sentadilla, gora, bai? Lehenengo ariketa. Bigarren ariketa, zankadak, pisuarekin. Zankadak, pisuarekin. Bai? Horren ariketa, biceps, baina pixkat tensioan, bai? Ondo. Laugarren ariketa, flexioa, bai? Flexio normala, belaunak apoiatuta edo apoiatu gabe, bai? Apoiatuta. Eta gabe. Eta azkeneko ariketa, bizikleta, bai? Abdominala, gozo nande lumbar abdominalau ikutzeko, bai? Oso, no? Lehenengo ariketarekin hasiko gara. Lehenengo ariketa, 10 bider 3. Prest gaude? 10, venga. 3, 2, 1, oazen. Eta bale, oskondo, 30 segundoko atxedena, bai? Egingo dugu. Eta horitu, sentadilla egiterakoan, bai? Jaisterakoan, ez hemen, bai? Eta ez hartxatu hemen, bai? Ipurdia bera, txatu normal, bai? Ipurdia bera gabe, bai? Bera, prest? Bigarren seria, 3, 2, 1, guaz. Eta ama, oso ondo. Bale. Hau, sentadilla eta press militar da, bai? Sentadilla, kuadrizepsak, femoralak, bai? Lantzen ditugu. Eta militarra, press militarra egiterakoan, sorbalda, bai? Oso ondo. Niak agogortza zizki. Venga, prest goden. Azkeneko seria. Marrepikapen. 3, 2, 1,
Eta hamar. Oso ondo, bale, atxeden pixkat. Urrengo ariketa, bai? Zankadak, baina oraingoan pisuarekin, bai? Zankadak, zuzen, eta gora. Bai? Ondo. Bale, ba. 10 errepikapen, hanka bakoitzarekin. Eta beste 3 serie. Prest zaude? 3, 2, 1, goazen. Eta listo, bale. Oso ondo. Oroitu. Aizterakoan bai, gorputza zuzen. Ez hemen. Bai, eta ez hemen. Gorputza zuzen. Eta gora berriro. Bai? Oso ondo. Lehenengo serie eginda. Bi faltatezkigu, bale? Venga. Prest. 10, venga, 3, 2, 1, goazen. Bale, oso ondo, guau, hankaiak kargatu ditut, Ondo, oroitu, postura egokia, bai, gorputza zuzen, eta arnasa, beti, ondo hartu, eta bota, bai? Ondo, ba, zeneko serie geldituko zitzegun, ja. Bale? Eta gure mariketera postuko ginateke. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Bale, oso ondo. Bale, lehenengo bi ariketak eginda. 3. ariketa sartuko gara, bai? Orain honetan, 10 bider 2 egingo dugu, bai? 10 errepikapen, 2 serie, bai? Hurrengoan, 4 egingo ditugu eta. Ondo, tentsioan, bai? Eta bizeps landu. Bai? Ez hemen. Bai? Hementxe. Hemen ez. Bizkara zuzen, eta hemen. Bai? Bizepsa landuko dugu. Bueno, 10 bider 2, goazen 3, 2, 1, goazen. Arnastu ondo.
Vale, ondo. Oso ondo. Bueno, poliki-polikia, bihurmeztasuna eta proporadak eta talde egotzen bai, zerdiko purua eta dena. Nekea ere. Ondo, azkeneko seria, bai? Ariketaretan bizi egingo ditugu bakarrik. Hurrengoan, flexioak dirala, bai? Lau seri egingo ditugu. Prest gaude? Guazen. Posizio gokia, guazen. Hiru, bi, bat, ja. Vale. Oso ondo. Vale, vamos, pilegi alde batera utziko ditugu. Flexioen txanda, bai? Berrogei egingo ditugu 10 nivel lau, bai? Lauseri 10 errepikapen. Nahi duenak edo ezin duenak flexioak airean egin, bai? Belaunak apoiatu. Eta hementxe. Besteak, airean. Bai? Ariketa mazizute. Aurreko zorbalda, pektorala, bizelsa, bai? Besaurrea, ia dena. Ikutzen dugu, bai? Bale? Guazen nire guamarekin. Nik bi airean egingo ditut eta bi belaunak apoiatuta. Bai? Prest? Hiru, bi, bat, guazen, 10. Oso ondo! Ale, ba! Zuek poliki, bai? Nik guatu ez, bai, igual zuek ez. Bai, igual zuek mantxago dik ez eta lasai nire gora mondo dut, bai? Zuek 10 egin, lasai, eta atxerena, 30 segunditxo. Ale? Venga. Bai, nik orain, belaunak apoiat eta egingo detariketa. Ale? Beste 10. Guazen. Hiru, bi, bat, guazen. Oso ondo. Bi eginda, beste bi egituko zitzaizkigun. Bale, oroitu. Arnasa, konzentrazioa, bai? Posizio ona. Bale? Bale. Hurrengo 10 nik airean egingo ditut. Prest gaude? Hiru, bi, bat, guazen. Bale. Oso ondo. Bale. Bai, azkeneko serian sartuko gara, bai? 10 errepikapen. Bukatzeko ja flexioen tanda hau. Venga. Prest gaude. Bai? Venga, Hiru, bi, bat, guazen. Bale, oso ondo. Bale, azkeneko ariketa. Bai, pixkat estiratu edo soltatu nahi bali maizute. Azkeneko ariketa, bizikleta. Bai. Hiru seriak dugu ditugu. 5 hanka bakoitzarekin, bai? Bat, bi, hiru, lau, 5, eta deskanso edo atxerena, bai? Horrelako hiru egingo ditugu, bai? Eta bukatuko dugu. Venga, prest gaude, animo gutxi gehitzen da eta prest. Oroitu, ekorra, pixka fijo, lumbarrak, lurrean
ondo itxatxi, bai? Eta erlaza, hartu, bota, hartu, bota. Prest? Guazen. 3, 2, 1, mugitu etxea. Ale, oso ondo. Ni bai maizite, pixka relajatu, bai? Venga, prest, 3, 2, 1, guazen. Ale, ondo. Azkenekoa. Venga. Prest gaude. Azkena. 3, 2, 1, guazen. Ale. Oso ondo. Bale, estiramenduak. Wow. Benega kuadrizepsa pixkat. Oso ondo lan, bikaina egin dugu gaur. Full body, bai. Gorputz osoko muskulu guztiak edo ia guztiak ikutu ditugu. Bai, espero disfrutatu izatea eta gustatu izatea aldaketa. Azkenean, 20 minuto dira, baina potenteak, bai, ondo eginda, eta tentsioan eginda, bai, eta pisu pixkatekin, nahiko gogorra da. Venga, oso ondo, bicepsak. Oso ondo, aldaketa. Bueno, espero eta asko gustatu izatea, bai. Ariketatxo hauek, edo klase jarraitu hau, eta etxean egitea, bai? Vale, oso ondo, listo. Bueno, zaindu, bai, espero eta asko gustatu izatea. Animo eta oroitu, beti bezala mugitu etxean.